Gure batzordeen helburua da ingurumenan aldeko gai ezberdinek landu eta hauek bultzatzeko ekintza ezberdinek sortzea. Batzorde honen parte izatea bultzatu naun faktore nagusie ingurumenan alde lan asko itxeuela da eta gehozta garrantzitsua iruditzen zaitenez batzorde honen parte izatea erabaki nuen. Bertan, 3 astez behin gutxi gorabehera bilerak itxiteu ekintza ezberdinek antolatzeko eta gai ezberdinek lantzeko. Batzorde honetan garatzen dituten gaitasunak dira konpromezuak hartu eta betetzea eta komunikazioa hobetzen baita laguntzeit, azkenen batzordeen bileratan sortutako ekintzak geldatan aurkeztu behar izate diteulako. Batzordea definitzeko erabiliko nituzkeen bi hitzak izango ziren konprometitua eta geroz eta beharrezkoagoa.